esan bida gozada badala dekogun eszena musikalaz gozatzeko aukera aukitzi, eh? Egia da. Así que zorionak danoi. Abesti onena da, Itzulera, Zetak. Eta Erramun Martikorena. Pello Reparaz eta Erramun Martikorena! Apa, Erramun! Hauek dira errudunak! Erramun! Erramun! Erramun, etorri hona. Zorionak, bikote. Etorri. Zerbait esan nahi baduzu. Mila esker zinez hunkitua naiz. Eta mila esker guzieri, mila esker, Peio Reparaz eta Zetak taldeari, galdetu zidaten Iratiko kaskorat, oai urtea egiten du, eta sekulako, tempesta haize hotza zen. Eta, gero egon naiz gogoan, euskarari buruz egina den, lan hori, horrek ere pasatzen ditu tempestak. Baina beti aurrera eta beti gora egiten du. Eta hara, eskerrak guzieri. Mila esker, mila esker. Bai, hitz egin. Bueno, besterik gabe, eskerrik asko, Erramun, ez? Berak egin du posible hau. Mila esker bozkatu gaituen jende guztiari, gure zalegoari, mila esker Zetaken lantalde erraldoi horri, mila esker gazteari, mila esker denoi, nik, bueno, 15 urte inguru daramatzate Hego Euskal Herrian furgoneta hartu eta Ipar Euskal Herrira joaten, kontzertuak, jotzera. Eta egia da, sentsazio nahiko tristea dudala azken, garaian. Ematen dit sentsazioa Ipar Euskal Herria gero eta frantsesagoa dela, Hego Euskal Herria gero eta gehiago dela Espainia ere, eta aldi berean ere beste maila batean ikusten dut gero eta homogeneoagoa dena, ez? Ipar Euskal Herriko gazteria, Hego Euskal Herriko gazteria, Espainiako gazteria, Frantziako gazteria, Zeelanda Berriko gazteria, ez? Eta horrek pena ematen dit, baina egia da Erramunekin abesti hau egin izana, Herri Urratsen abestia idatzi izanak, eta itzulerarekin gertatu den guzti honek eta sortu den mugimendu honek berriz ere kondonatu nauela esperantzara, pozik ni, harro horrekin, herria gara, jarrai dezagun herria eraikitzen, gora guta gutarra, gora Herri Urrats eta gora Erramun Martikorena. Hau bai, aurrera. Aupa, bikote, zorionak. Zorionak, hostia, bueno. Zorionak, eskerrik asko, Erramun. Zorionak, Eskerrik asko. nahi zaizula. Mila esker. Woo! Zure musika.